zala zestan jokatzen? Bueno, gustatzen zitzaidan da nakan gogoazteko, da entatu nintzen nola Tolosan jarria zuen eskola, da, etorri nintzen, hartze ziaten, edo. Eta zuek nola zaten? Gutxura berak esan du bezala, ez? Una etorri nintzen behin ikustia eta asko atxegin zitzaidan eta hori, sartu egin nintzen honea. Zer da gehien gustatzen zaizuen kirol honetaz? Nei, ez dakit, nola aurrelariak nola jokatzen duten eta jugadak eta. Zer zarete, aurrelari o atzelari zuen? Ni atzelaria naiz. Ni aurrelari. Atzelaria. Ni aurrelaria naiz, baina bain kanpeonatoetan ez jolazten da, ez jokatzen atzen. Eta ze asmotan jokatzen duzue? Profesional bihurtzeko asmotan, o Ameriketara joateko asmoarekin, o... Bueno, aurrena deporte egiteko eta forma enoteko ez, eta gero ikusiko dugu. Lehen da bizi, hobi bezala, kirolo bat egitatik gero ikusiko dugu horren. Nolako baia zen adan, ezta? Bai. Baita ere, hola. Eta, bueno, Amerikaren kontuak tentatzen zaitzue, ala ez? Bueno, ezke hori, oain atzo egon zen juizio bat Hartforden eta irabazi egin zuten, eta, bueno, bari duri area ea joten geren, ez? Zure guztu duzu honetaz bizi izatea posible izango dela? Oain konpontzen badute asunto hau, segurazki baiet. Bai, posible izango da honetaz bizi? Ni uste ere, arregatzen bada bai. Bale, besterik ez, eskerrik asko.